Kroketak.eus enpresa abian jarri zuten bi ekintzaileak ezagutzeko. Gasteiz aldera joko dugu gure saioaren hasieran. Kroketak egiteko prozesua erakutsiko digute. Ondoren, Euskadiko ekoizpen ekologikoaren hazkundea izango dugu albiste. Jarraian, Oñatira joango gara eta Gesaltza ardi etxaldea aurkeztuko dizuegu. Idiazabal jatorri izeneko gazta egiten dute. Bartzelonan amaituko dugu. Alimentaria munduko azokarik garrantzitsuenetako bat da eta Euskadi bertan izan zen, gure industriaren ospe handia eta lan ona aldarrikatzen. Jundiz industrialdean Gasteizen Kroketak.eus lantegia dago. 2008an sortua enpresa txiki honen produktuak 2021eko martxoan atera ziren merkatura. Juan Gilek Dulantziko bere jatetxean egiten zituen kroketek ospe handia zuten eta produktua bultzatzeko Juanek eta Patxi Ruiz de Samaniegok Kroketak.eus jarri zuten martxan. Hasieran bolak eskuz egiten zituzten eta 2021an makina bat erosi zuten prozesu hori mekanizatzeko. Garai zailak ziren, pandemian bai geunden, baina egoera gainditzea lortu zuten. Kroketak.eus 2020ko azaroan sortu zen. Eta martxoko 21ean atera ziren merkatura gure lehen kroketak. Urte hartan bertan, azaroan, denda ireki genuen hornidura merkatuan. Une erabakigarria izan zen, pandemiaren erdian geundelako eta ostalaritza oso gaizki zijoan. Egia esan, bultzadaura funtseskoa izan zen, proiektu sortu berriak aurrera egin zezan. 2026an, 7 langile gara, eta Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde guztietan gaude. Baita Galizian eta Burgosen ere. Galicia y también tenemos presencia en Burgos. Lantegiko sukaldean, Juanek bexamela nola egiten den azaldu digu. Kroketen prestaketan ezinbesteko urratsa data. Lehenik, gurina urtuko dugu. Eta urtu ondoren, irina gehitu eta jarraian ondo txigortuko dugu. Temperatura zorrotz kontrolatzen dugu, erre ez dadin. Karamelizatu egiten da, eta horri esker zapore hobea hartu eta emultsioa egonkortu egingo da. Irina kozinatu ondoren, esnea gehitu eta horren bestez bexamela prest izango dugu. Orain irakiten dago, poliki doa. Bexamela prestatu ondoren, gatza gehitu behar da, eta jarraian zaporea eman. Gaur, izkiratzar kroketak egiten ari gara. Izkiratzar buru txigortuekin infusionatutako esnea da hau, eta zaporea gehitzea baino ez zaigu falta. Kroketak egiteko, Miguel Angel esnea infusionatzen ari da izkiratzar buruekin. Ordu erdiz eta 90 graduan nahasketa pausatzen uzten du esnea iragazi arte. Izkiratzar buru txigortuekin infusionatu dugun esnea iragazten ari da Miguel Angel. Izkiratzar buruak txigortu, esnea gehitu, eta azkenik 90 graduan infusionatzen du 30-60 minutuz. Zuku guztia ateratzeko Miguel Angelek izkiratzar buruak txikitzen eta esnea gehitzen duen bitartean, zaporea areagotzeko erabiltzen duten proteina zitzegin digu Juanek. Bexamela prestatzeko azken urratsean gaudenean, kroketei nahi dugun zaporea emango diegu. Gaur izkiratzar frikitu bat gehitu dugu. Izkiratzar kroketentzat bexamela egiten ari garelako. Prozesuaren azken fase honetan, berriro irakiten hasten denean, 10-15 minutuz edukiko dugu egosten, eta bexamela prest egongo da. Bexamela amaiturik, kubeta batzuetara atera, eta temperatura azkar jaisten dugu. Kutsadura eta bakterio arrisku oro ezabatzeko.
Orea hor bertan uzten dugu 24 orduz gutxienez, bolak egiten hasi aurretik. Antes de ir al proceso de boleado. Egun baten buruan, orea bolak egiteko gelara doa. Rebekak eta Alanek elkarlana egiten dute. Alanek bolak birrineztatzen amaitu eta Rebekak ontziratu egiten ditu. Gaur 2 kiloko poltsak dira. Rebekak kozkailuan sartu ditu kroketak eta salgai egon arte bertan egongo dira 18 gradu 0 zazpitik. Una vez ya las bechameles ya... Bexamela 24 orduz ozten eta pausatzen eduki ondoren, bolak egiteko gelara etorri, eta kroketak egiten hasten gara, eta hortik ontziratze gelara pasatzen dira. Ikusten dugunez, makinatik kroketak banan-banan ateratzen dira. Alanek erretilu batzuetan jarri eta orga beteta dagoenean, beste gela batera eramaten ditugu ultraizozteko. Ultraizoztu ondoren, pixatzeko eta ontziratzeko maira eramaten dira. Rebeka 2 kiloko poltsak prestatzen ari da. Hauek urdaiazpiko kroketak dira. Hoy concretamente de jamón. Kroketak.eusen gakoetako bat tokiko produktuen aldeko apustua da. Añanako gatza, kanpezuko irina, lezeko gazta, kaiku gurina edota Nafarroako esnea. Kalitatea lortzeko eta 0 kilometroko ekoizpenak defendatzeko lehengaiak hoiek dira. Yo en mis 25 años de... 25 urte zaritu naiz sukaldari. Eta beti izan dut lotura estua nire lurraldearekin eta tokiko produktuekin. Beraz, proiektua abian jarri genuenean, bagenekien horrek guztiak proiektuaren parte izan behar zuela. 5 urte joan zaizkigu. Eta gure kroketak zeharo identifikatuta daude tokiko produktuekin. Identificado a nuestras croquetas. Azaroaren 21ean saltoki bat inauguratu zuten Gasteizko hornidura merkatuan. Bertan, euren produktu sorta zabala erakutsi ziguten. Kroketetan espezializatu gara, baina postreak eta gixatuak ere saltzen ditugu, guk geuk eginak. Mota guztietako kroketak ditugu. Hauntz gazta kroketak tipula karamelizatuarekin eta txipiroi gixatuarekin, izkiratzar, txuleta, bakailao, urdaiazpiko eta boletuz kroketak. Sorta luzea da. Gixatuak ere baditugu, etxean bezala eginak, baina pasteurizatu egiten ditugu, luzaroago iraun dezaten. Postreak ere baditugu, arroz esnea eta euskal krema. Kroketak.eus tokiko lehengaien alde egiten duen enpresa txiki bat da. Eskuz egindako jakiak jartzen ditu merkatuan. Beraz, artisau teknikak aldarrikatzen ditu. Enek kontseiluak aurkeztu dituen datuen arabera, nekazaritza ekologikoak hazten jarraitzen du gure herrian. Erregistroaren arabera, azalera kopuruak 143 egin du gora. 18.167 hektareara iritsi arte, iaz baino 5.500 hektarea gehiago. Operatzaileen erregistroak ere gora egin du, 6% zehazki, eta alta emateko eskaerei dagokienez, ekoizleen artean interes orokorra handitu egin dela esan daiteke, batez ere Arabako Errioxako mahastizainen artean. Gaur egun, Euskadiko nekazaritza azaleraren 9% ziurtagiri ekologikoa du. Maialen eta Mikel gazteek aldez aurreko esperientziarik ez zuten artzaintza munduan, halere, abeltzaintzan aritzea erabaki zuten. Haragi behiak eta behor batzuk izan arren,
Latxarrazako ardi aziendak zaintzea eta Idiazabal jatorri izeneko gaztak egitea da haien jarduera nagusia. Etxaldea, Arantzazu auzoan dute, Santutegitik oso gertu. Maialen Jestegelan sartu da eguneko lehen zereginari ekiteko. Pixkanaka ardiak igarotzen doaz. Urtarriletik ekainaren amaiera arte egunean bitan jesten dituzte, eta jetzialdi bakoitzean ordu terdi ematen dute gutxi gorabehera. Maialenek eguneroko lanak azaldu dizkigu, ekainean artaldea hartu eta Aloña mendira igo arte 1000 metrotik gorako altueran. 2 egunetik behin egiten dute gazta. Goizetan etorri eta gaztaia dakun egunetan hasten gara, hori esnia pasau, tanketik kubara, eta gaztaia martxan jartzen hasten gara. Bitartian ardixak jaiztera tortzen gara, gero hori ardia jaitzi, ardi jaten emun, eta gero gaztaia hasten gara moldetan sartu eta hori prozesua natin. Esan bezala, urtarriletik ekainera 160 ardi jesten dituzte egunero. Gu 250 ardi artiko hartaldia daku, eta ardiak jaizten egiten du urtean zehar 160 inguru. Gure etxean arkumak abendu hasieran jaiotzen dira, eta gero gaztakin hasten gara urtarrilean hasi eta bukatu kaina bukaera aldera. Arkumeak Urkaiko hiltegira eramaten dituzte eta Euskolabel zigiluarekin ateratzen dira merkatura. Eguneko lehen jetzialdia amaiturik Jestegela garbitu beharra dago. Esniaren kalitatean higienea funtsezkoa da gazta on bat egiteko. Bai, azkenian, gure kasuan egin gazta on bat iteko produktu on bat lortu ahal izateko oso importantia da garbitasuna, higienea eta hori dana. Eta gu bai hori, jaizte bukatzen du momentuan, dana ondo desinfektau, makina goizean detergente, ilunkan aziduakin garbitu eta guretako hori fundamentala da. Gaztandegian sartu aurretik eta esnearekin gazta egiten hasi baino lehen, Maialenek arropa aldatu du. Lehendik esnea berotzen jarrita zeukan eta gatzagi naturala botata zegoen. Temperatura egokira iristen denean, lirekin mozten dute. Bale, hemen daku atzoko esnea, eta gaur goizien egin duna da, hori tanketik kubara bota, eta berotzen jarri. Gero bota xau fermentuak, fermento laktikoak, gero temperatura 31 gradura etorritakoan, bota xau gatza gisa, eukidu ordu erdi inguru edola, eta hori daku liraki mozten. Urrenik, plantxak jarri behar dira gazura kentzeko. Behin granua ondo moztuta dakunean, jarriku berotzen, eta eukiku 56 gradura arte, eta gero eukiku 50 minutu inguru batiten, bueltaka. Behin hori injakoan, txapakin eta hartuku, prentsauku, eta gero urrengo pasua moztu, eta moldetan sartu eta prentsara. Eta gero hor, eukiten du 6 ordu inguru, pH-a ikusi arte ondo doiala. Behin pH-a dagoenean 5-10 inguruan, etara eta sartzen du gatzuretan. Eta egoten da bihar goizera arte. Gaztak egiteko gelan ere, higienea oso garrantzitsua da. Gaztante izan berdin. Azkenean garbitasun minimo derrigor euki biozu, eta azkenean oso importantzia handixeako. Garbitasuna eta higieneak. Maialenek prestaketak egina ala, gezaltzaren historia kontatu digu. 4 urte egon ziren txabola zahar batean eta 2021 batean instalazio hauek zabaldu zituzten. Ni izatez kalekoa naiz,
kalia jaixua, ama eta eta baserria jaixua dira, baina nik kalian. Eta gu nire senarra Mikel da mengua, gezaltzakoa, eta gu hasi ginean, oinatin artei baten Azkarretan alkilerrian, eta gero ona etorri ginean 2016 inguruan. Eta orduan ja hemen hasi ginean, gazta egiten da hori, baina 2020 arte egon ginean horri txabola baten, eta gero 2020 ninguen arte gisa, eta ja zigara gauzak bida munan iken, eta gure produktua etaraten gezaltezinak eta. Mikel eta Maialen Arantzazuko Artzain Eskolan trebatu ziren 2010-2011 ikasturtean. Prestakuntza oso baliagarria gertatu zitzaien, batez ere praktiken atala. Bai, 2010-2011 urtean Artzain Eskolan egon ginen, Arantzasun, eta orduan egon ginen, orduan ingeben, teoria eta praktika bixetatik. Eta adibidez, ni honintzen, lehenengo honintzen hilabete batzuk ondarren, baina gero Azkarretan Ramonek min hartu belako, orduan fanitzen ara praktikatan, eta azkenean nire hartzantza bilbidea hortxe hasi izan. Bokaziozko artzainak dira eta 3 seme-alabekin batera izadiarekiko harremanaz gozatu egiten dute. Ez ni eta ez Mikel, ez gatoz hartzantzako familia batetik, eta nire kasuan nik garbi nukan txikitatik nik nahiz nirela ardisakin, behiakin, animaliekin. Eta garbi nukan nik ikasi ingoen ebela zerrai, baina hurrengo pasu izango zela Artzain Eskola batia. Eta gero sortu zaten aukera hau. Maialenek eta Mikelek eta gainerako artzain eta abeltzainek garbi edukitzen dituzte larreak eta mendiak. Beraz, jarduera onuragarria da gizarte osoarentzat. Nik uste dut, jenti bat konstiente dela, baina asko eta asko ez. Zelako labori egiten duen, guk eta aparte gure animalixak, mendixak eta ingurua garbi egiteko. Jente bat konstiente da, baina jente asko ez. Noski, kalitate handiko jaki bat ere eskaintzen digute, Idiazabal gazta. Gezaltzan gazta ketua eta ketugabea egiten dute. Gazta gehienak Oñatiko eta Arantzazuko azoketan saltzen dituzte. Maialenek eta Mikelek gogo eta alegin handiz egindako gaztak dira. Alimentaria Hostelkok Bartzelonako firan ospatu du 50. urteurrena eta marka guztiak hautsi ditu. Martxoaren 23-tik 26-ra azoka esparrua elikaduraren munduko hiriburua izan da. 70 herrialdetatik etorrita, 3.300 enpresak baino gehiagok hartu zuten parte, hau da, nazioarteko presentziarik handiena orain arte. Euskadik edizio guztietan bezala, Alimentaria Hostelkon hartu zuen parte. Selin Pérez, Hostelkoko zuzendaria etorri zen eta azokak emandako makrozifren berri eman zigun. Gaur Alimentaria Hostelko azokaren beste edizio bat inauguratu dugu. 3.300 enpresak hartu dute parte. Aurreko edizioan baino 300 gehiago alegia. Nazioarteko giroa oso nabarmena da, izan ere, nazioarteko 1.200 enpresa etorri dira. Aurreko edizioan baino 130 gehiago. Nazioarteko hainbeste enpresa eta bisitari azoka honetan bilduta ikustea gertaera gogoangarri bat da. Azoka hau gure mugezarako iristen den seinale. Euskadiko elikagaien industriak alimentaria azokaren lehen ediziotik izan duen presentzia nabarmena ere aipatu zigun.
Bueno, para nosotros la participación de Euskadi... Alimentarian dauden autonomia erkideko guztiekin batera, Euskadik ere parte hartzea ezinbestekoa da guretzat. Euskadi lagun izan dugu 50 urtez. Eta euskal enpresak kontsumo joera berrietara nola egokitu diren ikusteko aukera izan dugu. Edizio honetan 55 euskal enpresa ditugu 1000 metro karratutan. Eta aurreko edizioarekin alderatuta, hazkundea 29%koa izan da. 29% con respecto a la edición pasada. Amaia Barredo sailburuak alimentaria azoka bisitatu zuen eta euskal enpresei babesa adierazi zien Euskadi Basque Country estanean. Gure herrialdeko 50 enpresa izan ziren Bartzelonan. Bueno, pues alimentaria es una... Alimentaria ezinbesteko azoka bat da. Bertan izan behar dugu. Europan elikagaien azoka garrantzitsuenetakoa da. Eta edizio honetara 40 euskal enpresaren ordezkaritza etorri da. Sektore bakoitzeko, pabilioi berezietan banatuta. Azoka hau nabarmen evoluzionatzen ari da. 4. eta 5. gamako produktu asko daude. Lehengailutxak gutxiago dira. Produktu landuak izan ohi dira. Arrain kontserbak oraindik ere azokako izarrak dira. Baina beste motatako kontserbak ere badaude. Aragi kontserbak adibidez. Pisu handiko enpresak dira. Nazioartean proiekzio handia dutenak. Eta hori da helburua. Nazioarteko merkatuan irtera izango duten produktuak aurkeztea. Futuro desarrollo en el mercado internacional, ¿no? Gure enpresa eredua oro har txikia da. Horregatik eta horrelako merkatu zailetan toki bat izateko ezinbestekoa da berrikuntzaren eta kalitatearen aldeko apustu sendoa egiten jarraitzea. Bueno, en alimentaria hay que estar... Estatuan eta nazioartean produktuak merkaturatu eta proiektatu nahi bat ditugu, bai ala bai egon behar dugu hemen. Azoka honetan gero eta gehiago berritzen da produktuetan. Ikerketei esker, Euskadik eta euskal enpresek berrikuntza asko ekarri dituzte. Eta kalitate aldetik produktu onak dira. Azken batean, gure elikagaien industriak kalitatea eta lana ditu oinarri. Hemen munduko banatzailerik handienak daude. Alimentariak 110.000 bisitari baino gehiago ditu. Eta 3.300 erakusketari. Beraz, Euskadik eta euskal enpresek hemen egon behar dute. Y las empresas importantes de Euskadi tienen que estar hoy aquí, ¿no? Hainbat arrazoirengatik, enpresa batzuk ez ziren ordezkatuta egon Eusko Jaurlaritzaren estandetan. Gesalaga Okelan enpresaren kasua hori da. Familia enpresa hau hazten joan da bere espezialitatean, harakintzan. Baina gero eta presentzia nabarmenagoa du jaki aurrez prestatuetan eta erdi prestatuetan. Hortaz, espazio handiagoa behartzuen produktu guztiak erakusteko. Gure produktu bereziena dira aragila, arategila guk arakinak gea, orduan aragila gure berezitasun bat oso garrantzitakoa da, eta gero dauzkagu kroketak ere bai, plater prestatuak, eta beste produktu batzuk, lingote, karpatxio, tataki, aragi espezialekin egiten ditugunak, no? Guk euskalduna gea, eta Euskal Herriko estanen oso gustora egongo gineke, lo que pasa es que enpresa hasidan bezala, eta produktok ere geho eta geho jartzen nahi gehan bezala, tokila ere berdeu geho eta hundilagoa. Bai gure bezero guztiai atenditzeko, bai gure lagun guztiekin egoteko lasai, ez? Eta Euskal Herriko estanetan, desgraziz, etzeon nahiko toki gure estarantzako. Amestoi enpresa ere bere kaxa aurkeztu zen. Kalitatezko kroketetan espezializatua, Amestoi beti egon zen Euskal Pabilloian. Edizio honetan berriz, premium espazioan egonda, espazio hori aurten bertan estreinatu dute. Bueno, nahi esan deu desberdin du pabelloiez, pixkat gourmet pabelloira atorri gea, gure produktuan kalitateagatikan, bestean gandi desberdintzala irutze zaigulako, eta gauzak maitasun handiakin iteitugulako. Euskadiko kontserba lantegien industria sendo dabil, ospe handia du eta nazioarteko merkatu askotan edatuta dago.
Enpresa hoietako bat Ortiz izan zen, alimentariako euskal pabiloian egontzen ohi bezala. 1982 urtetik da markiu, honea etortzen, alimentaria etortzen, guretzako azoka garrantzitsuenetako bada munduan, beste batzuetan ejutegea, beste nazio batzuetan, baina Espaini mailan hau garrantzitsuena da. Hontaz gain, atzerritar asko etortzen dira, eta saiatzen nahi gea atzerrian geho eta merkatu ondilo okitzen. Orduan guretzako oso feri garrantzitsua da. Basque Country erakustokian Basque txokoa jarri zuten. Batez ere prentsa espezializatuari zuzenduta dago eta produktuak dastatzeko espazio ireki bat da. Gure elikagaien industriako produktuen kalitatea ezagutarazteko modurik onena da, dudarik gabe. Alimentaria Euskadiko estanean gaude, Alimentariako Euskadiko estanean, eta konkretuki gaude Basque txokoan. Basque txokoa da guk enpresei ematen diegun espazio bat, enpresen eskura uzten dugun espazio bat, nun beraien produktua presentatu ditzaketen beraien bezeroei. Askotan beraien estana o beraien tokila txikiak gatzen zaie, orduan jende asko daukaten momentutako espazio guztien diegu, ekipatu badagoen espazio bat, eta bertan beraien produktuak ezagutaraztera emateko leku bada. Eta gero aparte, guk antolatzen ditugu produktu aurkezpen batzuk, eta konkretuki aurten Euskal Sagardoarekin egingo dukata bat, eta baita Basque Beer elkarteko garagardoekin. Barazkietan espezializatua, Barrenetxek produktu aukera zabala eskaintzen du. Banatzaileekiko harremanak indartzea oso garrantzitsua dela esan ziguten. Alimentariara itzultzea erabaki genuen gehiago hazteko eta merkatura atera ditugun erreferentzia berriak dibertsifikatzeko. Mota guztietako bisitariak etortzen dira, sukaldariak, supermerkatuak. Barrenetxeri interesatzen zaizkio eta hemen gaude, ea azoka ondo doan. Zenbait produktuk lotura estua dute historiarekin eta kulturarekin. Hori hobekien erakusten duen adibidea, Añanako gatza da, alimentarian ez du inoiz hutsegiten. Añanako gatza beti joaten da eskuz historiarekin, eta oso interesgarria eta importantea da bia batera zabaltzea. Alimentarian beste klasiko bat, patez zubia dugu. Kalidadea beti guretzat izan da erreferente bat. Beti izan dugu argi gure hornitzaileak, kalidazko hornitzaileak izan behar direla, eta beti izan ditugu betiko hornitzaileak. Eraekin beti izan ditugu epe luzeko harremanak, gure bezalako enpresa txikia dian, eta produktuari beti mimoakin ere egiten dutenak. Horrekin guk merkatuan jartzen ditugu goi kalitateko produktuak, gure enpresa txiki bat izan da, oso zaila da enpresa handiekin borrokatzea eta presio aldetik beste diferentzia bat jartzen dugu merkatuan. Beti kalidade altuko produktuak eta bezeroetan sartzen zarenean beti hor zaude eta gure zubia beti kalitate referente bat izan da. Alimentaria azoka munduko ekoizleen eta banatzaileen arteko topagune bat da, eta euskal elikagaien industria bertan izan zen. Enpresa batzuk harremanak estutzera joan ziren, eta beste batzuk merkatu berriak zabaltzera. Baina guztiek oso positibotzat jo zuten parte hartu izana. Gainera, guztiek partekatzen dituzte bi ezaugarri, kalitatea eta berrikuntza.